Judasek errotulagailua hartu du dagoeneko, eta berak aukeratutako marrazkia egiten ari da mihizean. Hasiera baino ez da. Oso urduri nago, zetik gaur da nire eguna. Gaur gauzak ondo juten badire, posibiliak izango ditu dela hemen gauza garrantzitsuak egiten. Morea utziko dut eta gorriak inaziko naiz estaltzen, zetik nik uste dut bizi gehiago emango diala. Eta volumen hartzen du, eta arras politak hartzen da. Ikusi duzu ez? Lan pixka bat egin da gero, gauzak ondo atetzen dira, eta nik kuadro honetkin maite minduta geratu naiz. Eta ea, saltzen dudan, pixkat aurrera egiteko mundu gogor honetan, Lagunak, guain arte. Ez dago bere lanarekin gustora dagoen artista baino pertsona zoriontsuagorik. Judasek ilusio eta indar guztiak Jumen Jun handiari erakutsi beharreko kuadro horretan jarri ditu. Zorte hon, Judas. Ban Ligui auzoa ilun dago, ekaitza datorrenaren seinale. Begira nola egiten duen hanka jendeak. Txizenia. Ez, Judasen tripak baino ez ziren. Merindatzeko ordua da, lagun. Berak esan dit, uzatia zarea grabatzera, horkori politagoa dela, denik esan dit, baina hemengo hau goxoago dago. Artistaren gana joan aurretik tripa ondo betetzea komeni. Zer da ba, honek ez aldu besteak bezala ezertara gonbidatzen. Ez lelokeriarik esan. Urduritasunak gozea sartuko zion Judasi. Artista handi bat ezagutzera doa, ezaztu. Ate honen atzean Jumen Jun dago. Txinako artistarik hoberena eta ni hemen. Zera, hau da, Txinako margolaririk importanteena. Mama juju. Nire lana erakutsi dut, esan diotea lagundu izakedan pixka bat, eta berak esan dit, inongo arazorik ez duela, eta orain jungo geha hori bere estudia ikustea. Jesus, kuadroari ez dio gehiagi begiratu ba? Gero izango du horretarako aukera. Lehenengo, bere lanak erakutsiko dizkio Judasi. Horretarako da Txinako margolari famatuenetakoa.